Espezie gehienek bere ingurunean ikusi daitezkeen seinale bisual deigarri zein apalak garatzen dituzte. Seinaleak ingurune desberdinetan erakustean, baliteke kolore bakoitzak evoluzionatu izana horietako batean hobe funtzionatzeko. Horregatik dituzte hainbat seinale aldi berean. Baina espezie askok seinale guztiak ingurune berean azaltzen dituzte. Eta halere, seinale desberdinak garatu, naiz eta guztiak kolore bera izan. Zergatik, ondoko hiri urmaelean uandre palmatuak daude. Bai zortea, mundu mailan anfibioak baitira ornodun talde mehatxatuena. Baina espeziea Euskal Herrian non nahi topa liteke, moldakorra bai da ugalu ezeguneak aukeratzerako orduan. Ia uandre espeziek guztietako harrak, ugal garaia hasi eta urmaeletara joatean, seinale sexual deigarriak garatzen dituzte. Seinale zintzoak dira. Espezie hauetan, emearengatik aukeratua izateko konpetentzia bortitza baita. Estaltze garaian, espermatoforoa, harrak gelatinan bildutako esperma, putzuaren ondoan uzten du. Emeak nahi izan ezkero, kloakan barneratuz. Ez dago inposaketarik. Horregatik, harrak tematzen dira horren beste emeak konbentzitzen. Seinale ugari azalduz. Feromonak, dantzak, eta bisualki egitura bat baina gehiago garatuz. Gandor dortsala, arizpi kaudala, eta atzeko hanken palmatu zabalak, espezie identifikatzeko erabiliak. Baina bada bitxikeria bat. Seinale hauek ez dituzte kolore deigarriak, eta gainera, denak kolore ilun bera dute. Kasu honetan, seinaleak fidagarri bihurtzen dituen kostua ez da pigmentua, garapenaren kostu fisiologikoa baizik. Gandor edo palmatuak garatzea ugal garaia hasi aurretik, banakoak aurreikusi beharreko energia erreserbaren gastua dakar. Soberan baditu ez da arazo, baina bestela, berreskuratzen denbora xautu beharko du ugaltzeko baliatu ezin duena. Ados, seinale zintzoak dira, baina zergatik dira hainbat? Gutxienez, baztertzaileak ez diren bi hipotesi daude. Aurrez ikusi bezala, seinale bakoitzak bere aldetik zintzotasuna frogatu dezakeen mekanismoak dira. Naturan, ez errez da perfektua, eta beti dago iruzurrerako lekua. Har batek, hainbat seinali alde berean faltsutzea, ia pentsaezina da. Erredundantziak berme erantsi bat dakar, uandreak bezalako kompetentzia sexual bizia duten espezietan bereziki beharrezkoa. Beste hipotesia, seinale bakoitzak informazio desberdina igortzen duela da. Honek zentzua izango luke, emeek ingurumen testu inguru edo beren egoeraren arabera harraren alderdi desberdinak baloratuko balitu. Gorputz egoera, estresa edo parasito zein gaixotasunekiko erresistentzia. Oraindik ez dakigu uandre palmatuan gertatzen den edo ez. Baina arantzadin, garatzen ari garen ikerketek, seinale bakoitzak ingurumen estres desberdinen aurrean eragin desberdinak jasaten dituela frogatu da. Eta honek, bigarren hipotesia onargarria dela iradokitzen du. Orain arte, hitz egin dugu seinale guztiak simple edo konplexuak koloretsu zein apalak espezie bereko banakoen arteko komunikaziorako garatu direla. Baina garatu aldira espezie desberdinen arteko komunikazioa baimentzeko seinaleak?